Oso errexe egin daiteke urketa. E, zenbat bersolari dabiltza plazaz plaza, eta zen bat txiste kontalari dabiltza plazaz plaza. E, Baina e, bersolariak izango direla hundi eta txiste gaur egun plazari plaza dabilenik, ez tete zautzen, baten bada, hil noiztia, main, saioren bat egiten, main, ez dago. Horendik ere, eske euskeraz ez daukate grazerik, formula horrek funtzionatzen du. Alegia, gure aurreta gaztek bersotan egiten dute, e, eskoletan eta ikastoletan bersotan ikasen dute, baina gero txisteak kontatu behar balima dituzte. Grazia eragin behar balima dute, humorea e, erabilien balima dute, askotan erderaren makulu erabili beharrean e, sortatzen dira. Eta txisteak, euskeraz hasi baina orderaz bukatu hori, ere, hor daukagun kontu badan, ikustu hor, E, Zer landu ugari daukagula, azken batean hizkuntzan ezagupenaren e, falta, hizkuntzaren e, adierazkortasuna ingabeziak azaltzen zezkigu hor, eta gero erdal munduak e, referenteak sortzeko klitxeak sortzeko esaerak sortzeko e, daukan indarra ere parean daukagoez. Mm, baguaz aurrera, baor e, lehen esan bezala iruditzen zait badukagula hor, terreno handi bat lantzeko.